Ni Endiko Uriartenaz, eta aurten nabile Euskal Filologiako eta Hizkuntzalaritzako masterra egiten Gasteizen, eta master honen amaieran entregau behar da master amaierako lan bat, eta nik aukeratu oten gaia izin de kodalternantzia eta ergatiboaren galera duen pertsona, lehen hizkuntza euskara dekoen pertsona baten ikerketa egitea. Eta, hori kodalternantzia da, euskainol hori, euskara eta erderan artean alternantzia hori egitea, eta ergatiboan galera da, nork hori, adibidez, nik zerbait indot, nik hori, ka hori galdutea edo ez esatea, isildutea, ez? Eta horretarako hori ikertuteko erabili den metodologia izin de, ariketa zehatz batzuk sortu, juskoen ariketa deko izena, eta horrik ipinteinako ze iztuneri, da ia onartuten dauzen edo ez. Batetik lau eskala baten, bat espadago onartuten, oso txarto irudituten baiako, eta lau onartuten badau. Eta iten diratera datuek eta ikusten da ia ze onargarritasun maila dauen ariketa horritan. Nahiko barri da ikerketa arlo hau, ze kodalternantzia bai ikertu da, eta ergatiboaren jabekuntza eta galera nahikotxo ikertu da, baina biek batera ez, orduen barri edanez, horregaitik da erakargarri eta horregaitik uste ginun nahiko ideia hona zala Euskaltzaindiako beka honetara bidaldutea. Eta bidal egin Iker Gazteko kongresure eta horre soskuen onartu, ezaguelako amaitute, eta beste psikolinguistikako kongresu batera bidal egin duen, eta horre onartu oskuen aurkeztutea. Eta Euskaltzaindiako beka hori izin de sari bet da, eta 7 izin gara sarituek, eta proiektu horren izena da Mintzola proiektua, eta horren helburua da ikertzaile gazteak sustatutea holako ikerketak eta ahoskoa eta horrelako euskeran inguruko ikerketak egitera, ez? Eta horren helburua da hori sustatutea eta gero sarituen artean danak izango dire publikatuek euskara aldizkarien, Euskaltzaindiako euskara aldizkarien, eta nahiko ondo. Eta, oin maletik aurrera, tesire begirebe hildo beretik guro segidu, ikerketa arlo honetatik, eta uste dute ondino zuzendariek bezausten dauela zer ikertu, eta uste dute ondino emaitza interesgarriak eta politek behatera aldirezela. Ze azken batean, hau gizartean pasetan dan zeo zer da, hori, kodalternantziana eta ergatiboaren galera, eta, ia zerratera aldan hemendik.